Ilustratzaile eta autore tandem bat osatu genuen duri gabe, baina gehien bat lagunak izan ginen, adiskideak. Eta horrek eragin handia izan zuen ere bizitzan. 22 urtekin autoistripu baten ondorioz gelditzen da moitu ezinik. Baina era berean nik uste psikologikoki ere istripu horrek eman zion indar bat, osea, pixkate bizitzeko gogo bat, borrokatzeko, aurrera jotzeko zea izugarrian. Asunek utzitako paritxo bada, bizitzan gauza txarrak eta berziklatu behar direla. Bihurtu beste gauza bat. Asko borroka egin zuen, mapiskate, ilustratzaileen estatus duin bat lortzeko, elkarte bat osatu zuten ilustratzaileena, eta alde hortatikan zea handia, zor zaio, asun barzolari bai. Zen oso kualidade handiko emakumea. Eta dudik gabe, borrokatzailea. Ikusita, bapiskat, bere egoera, elbarritu baten egoera zalako, baina gehitu beharko zitzaion sensibilitatea, intuizioa, xarma. Zinbera oso simpatika zen. Oso aurrerako jazen. Izugarri gustatzen zitzaizkion aurrerapen teknologiko guztia. Eta ordenagailuan hasiko zala, ziur asko, euskarri hori interesatzen zitzaiolako. Nik eta beste batzuk ez genion eskutatzen, pixka nahiago genula, akuarelak, osea, bera bazekin, baina defenditzen zen izugarria esanaz, oso ondo gelditzen zizkiola ordenagailu batetan, eta bat. Biak genuen nola baiteko estetika bera, esenzialtasunaren zea, lortzea, arintasuna, bai narrazio eta bai ilustrazioetan arintasun eder hori, ez da? Bizkat, ez dakit, markatzen duna guri ze gustatzen zaigu ze estetika. Bata idazten eta bestia nolabait margotzen edo. Eta gero izakera kontu ere zer ikusi handia du. Batzutan imaginatzen dugu ilustratzaile eta idazleen lana izan behar duela horren inguruko. Ez dugu hitz egiten horretaz. Daukagu, enbeste gauza hitz egiteko, egon, parre egin, ja, asunen parre algara hori da zoragarria, nik astu nahi ez detena.